Euskarazko literaturan Angel Jasoren berririk izan ote duzu inoiz? Edo Sasirinen izena ezaguna egiten zaizue? Arras ezagunagoa noski Atxaga, edota Auden, olerkaria, edo Gilde Birma, hau bai izen ezagunak, ez ordea Jesus Feli Azpilikueta. Juanjo Olasagarren hotsak bai, oiek bai izanen dituzue geure arteko idazlea baita, eta idazle esatean genero guztiak eta bere piano literarioak gisa guztietako tekleak ditu, olerkari edo novelagile edo kazetari eta behar izan ezkero antzerkigile ere izan liteke arbizuarra. Ez da aspaldi, duela 3 aste, egungo olerkariak zertan dabiltzan ezagutzeko mai inguru bat antolatu zen, Tapia Perurena Navarreriako euskal olerkariaren oroimenetan antolaturiko saioak izan ziren, eta hortxe mailan eserita egontzenetako bat eta hitz egiten lehendabizikoa Juanjo Olasagarri izan zen. Geure gaurko proposamena horixe da, Juanjo Olasagarrenak aitzia, bere osoan eta mozketarik gabe, ia 20 minutu egin zituen hizketan. Labur hariko zela, esan zuen hasieran. Horixe geure proposamena kulturgintzaren errebista honetan. Hemen paperik gabeko aldizkaria dugu, eta hotzezkoa, uinez bitartez zabaltzen dena Euskal Herri Irratian egiten duguna. Eusko ikaskuntzaren babesaz eta aupadaz egiten dugun aldizkaria. Lekua hemen Iruñan, Deskalzos kalean, Iruñeko udalak duen kultur gaietako tokian, eraldoion txoko esaten zaion horretan. Hizketan hasiko da, berehala Juanjo Olasagarre Mendinueta. Niri Iñaki deitu zidanean, esan zian, kokatzeko ni, euskal literaturan, euskal poesia gintzan, eta kokatzeko nun nengoen ni euskal sistema literarioan. Eta, ni oso motz arituko naiz, eta oso azkar esango dizut esan beharrekoa. Nik esango dizuen ni zer idatzi dudan, eta zein izan diren nire 4 eragin nagusiak, eta hor tartean 3 poema edo 4 poema irakurriko ditut, horietako bat erderaz, eta besterik gabe. Nik hasieratik hori ni modernoa izan nahi nuen, eta horretara jarri nuen nire burua, eta orain modernitatea bukatu denez, postmodernoa izateko oposizioetan ari naiz, baina kostatzen ari zait. Nik izan nahi nuke Castillo Suarez bat, edo Angel Erro bat, baina nik batez ere izan nahi dudana da Kau. Kau da Kirmen Uribe, eta nik bidaiatu nahi dut berak bezala munduan zehar. Baina, edadez nahiko berandu nabil, eta ja 40 pasatxe, pixka aspertu nago Juan Jose Olasagarre Mendinueta izatetik, ez? Eta, dena dela hori oso zaila egiten zaite postmodernoa izatea, naiz testu asko, Gabilondoren testu asko irakurri, eta saiatu bera dagoen tokian jartzen, eta berak esaten duen ikuspuntutik idazten. Eta esango dizkizuet besterik gabe, horren ondoren nire 4 eragin nagusiak zein izan diren, eta nun nagoen ni sistema literarioan. Euskal sistema literarioan, ja gehiegikeri bat iruditzen zait aipatzea Nafarroko sistema literarioa egotea, exageratzea bat. Lehendabiziko eragina izango da Atxagaren Etiopia, ez? Nik Atxagaren Etiopia irakurtzen nuenean, garai haietan etortzen ziren ataundik, kuadrozko alkandorekin fede marxista jasotzera, zabaltzera, ez? Eta, nik Atxagarekin ikasi nuen modernitatea zertzen, ja postmodernitatea abian zegoenean. Hori eraginetako bat. Beste eraginetako bat da, denok ezagutzen duzuen, Angel Jaso, Francisco Javierren ondorengoa, Nafar poeta.
berrituko dizuet pixka bat nun jaio zen, eta zer idatzi zuen, eta gero bere poema bat irakurriko dizuet. Bueno, zer ikasi dut nik Angel Jasoren gandik? Batez ere konposizioa. Alegia nola eraiki poema bat. Ez? Eta poema horri nola gaia, nola gauzatu eta nola zertu esango genuke. Bueno, Angel Jaso, pues hori, 1859an jaio zen, justo Hirugarren Gerra Karlista gertzerakoan, eta alde egin behar izan zuen Parisera. Ez? Homosexuala zenez, behin baino gehiagotan jipoitu zuten Iruñan, eta erabaki zuen, ezin zuela hemen bizita munduko kapitalera joan zen, Parisera hain zuzen ere. Eta zer interesatzen zain niri batez ere Angel Jasoren gandik? Bueno, batez ere esango genuke garai haietan maldizismoan erori zitekela, eta ez berak Rimbaud alde batera utzi zuen, Parnasianoak alde batera utzi zituen, eta nolabait ere bizitzaren alde egin zuen. Ez? Gogoratu nahi dizuet, garai haietan justo Nietzsche ari zela bere filosofia idazten, eta baita ere bizitza aldarrikatuko zuela Orozkain. Beira, badaukagu Nietzscheren kide bat edo garaikide bat bizitzaren alde aritu zena. Idatzi zuen poema liburua Hemen da, bai? Eta batez ere gustatzen zaidana konposizioaz aparte da nola paratzen dion esia malenkoniari, ez? Nola ez duen uzten bere poemetan malenkonia sartzen eta bizitzaren alde egiten duen. Zer erakatsi dit batez ere Angel Jaso? Komposizioa, malenkoniari esiak paratzea eta alegrantzia. Poesia alegrantzia zela uste zuen berak, eta nik hori kopiatu dio, eta nire poemetan hori agertzen da batez ere. Irakurriko dizuet bere poemetako bat, eta jarraituko dut. Norberak urteekin konposatu sinfonian, maizter bizitzea bezala beharko luke heltzeak 40etara hurbiltzeak. Egunak mailegutan letozke, eguzkitako gazte azulez jantzirik. Azaleren melodia mentz, leun. Paradisuak akorde higatuak lirateke, promesak kontzertu ikasia eta erritmo mantsoa bukaerarantza. Apurrak baino ez esperatu, ia banderari gabe bizi, ez esan, ez egi, ez sinetxi, eta isiltasunaren beharrei men egin. Heriotza aria delizioz bihur dadin, heltzean 40etara hurbiltzen. Beraz, alegrantzia, konposizioa eta biziaren alde egotea. Aipatuko dudan beste nire eraginetako bat izango da Tolosako poeta bat. Sasidi deitzen da. Sasidi honen bizitza eta obra ikertu du Juan Cruz Ikerabidek, eta badauzka liburu bat eta artikulu desente Sasidi poetari buruz. Pizkunde garaikoa izan zen, alegia Patzikuperoenari gustatzen zaion Orixeren garai horietakoa, baina berak ez zuen pizkundean parte hartu. Zergatik? Segurazki ez zelako abertzalea eta Partido Komunistakoa zen. Zirkulu abertzaletatik oso urrun bizi zen, eta ustez ez bezala, berak ez zituen maite, komunista zen ez zituen maite vanguardiako poetak, ez zituen maite Mayakovski bat, edo ez zuen maite poesia utzi zuen Rimbaud bat, ez? Etzen bohemioa bat ere, segurazki, sindikatu baten aritzen zelako militatzen, eta 12-13 ordu lan egin ondoren, ez zitzaiolako gogogirik gelditzen malditismotan aritzeko. Nekagarria da, ez? Eta berak gehiago aritzen zen militantzia zurrunean eta ordenean eta irautza aurrera ateratzen. Aurkituen eskuizkribu batean, Sasidi hau agertzen zaigu ingles poeta baten jarraitzaile. Ordu hartan komunista zen ingles poeta bat, eta poeta hau zen hauen. Zergatik jo zuen Sasidik Euskal Herrikoa izanik, zergatik jo zuen Inglaterrara eta ez hurbilagoko tradizio batetara, eman dezagun
ez dakite Rafael Alberti, edo Lorca, edo, pues, ez dutzen manauzue, Breton baten gana, edo Paul Eluard baten gana, pues, bueno, pues, hori misterio bat da, zergatik ez zuen hori egin, Juan Cruz Zierabidek oraindik ez du aurkitu Sasiri poeta honek zergatik egin zuen, aurkitu zuen bide hori, edo zergatik ailegatu zen Audenen gana, ez? Sasirik, beti ere Juan Cruz Zierabiden arabera, garai haietan irauliko duena edo hautsiko duena izango da sujetua. Bai? Sujeto irautzaile batentzat sujetua beti izan behar du irautzailea, eta sujetoa baldin badat ez bada irautzailekoa, paredoian jartzeko sujetua izango da, ez? Fusilatzekoa. Eta honek zeak Sasirik egiten duena da, barre egiten dio ni poetikoari, eta beti ere zalantzan jartzen du. Juan Cruz Zierabide dionaren arabera, badauka Audenen poema bati jarraiki, oda niari, bai? Berak ere idatzi omen zuen, zatitxoren bat edo lerroren bat edo badago, baina poema galdu da, idatzi omen zuen, berak ere ni poetikoari barre egiten zion poema bat, ez? Segurazki Audenen jarraitze, eta gero Audenen beste jarraitzaile batek, eta orain irakurri dudan poema batean, egiten duen moduan, ez? Eta orain irakurri dudan poeman, ni poetikoa zalantzan jartzen da, ironikoki jolasten da, eta sujetua, bueno, oso seriotan ez da hartzen, ez? Nire ailegatu naiz, Sasiri, Auden eta Jaime Gil de Biedma. Hori izan da nire bidea zera da poema honetara ailegatzeko. Contra Jaime Gil de Biedma, poema ezaguna eta denok ezagutuko duzue. Jaime Gil de Biedma idatzia. ¿De qué sirve, quisiera yo saber, cambiar de piso, dejar atrás un sótano más negro que mi reputación, y ya es decir, poner visillos blancos y tomar criada, renunciar a la vida de bohemio si vienes luego tú, pelmazo, embarazoso huésped, Memo vestido con mis trajes, zángano de colmena, inútil, cacaseno, con tus manos lavanas a comer en mi plato y a ensuciar la casa. Te acompañan las barras de los bares, últimos de la noche, los chulos, las floristas, las calles muertas de la madrugada y los ascensores de luz amarilla cuando llegas borracho y te paras a verte en el espejo, la cara destruida, con ojos todavía violentos que no puedes cerrar. Y si te increpo, te ríes, me recuerdas el pasado y dices que envejezco. Podría recordarte que ya no tienes gracia, que tu estilo casual y que tu desenfado resultan truculentos cuando se tienen más de 30 años. Y que tu encantadora sonrisa de muchacho soñoliento, seguro de gustar, es un resto penoso, un intento patético. Mientras que tú me miras con tus ojos de verdadero huérfano y me lloras y me prometes ya no hacerlo. Si no fueses tan puta, y si yo supiese hace ya tiempo que tú eres fuerte cuando yo soy débil y que eres débil cuando me enfurezco. De tus regresos guardo una impresión confusa de pánico, de pena y descontento, y la desesperanza, la impaciencia y el resentimiento de volver a sufrir otra vez más la humillación imperdonable de la excesiva intimidad. A duras penas te llevaré a la cama como quien va al infierno para dormir contigo, muriendo a cada paso de impaciencia, tropezando con muebles, a tientas, cruzaremos el piso, torpemente abrazados, vacilando de alcohol y de sollozos reprimidos. Oh, innoble servidumbre de amar seres humanos, y la más innoble, que es amarse a sí mismo. Bueno, pues, nik hori da ikasi dudana, nolabait ere zalantzan jartzen zera horretatik. Eta orduan, Sasiren zati hori imitatuz, eta Audenen oda niari imitatuz, eta Jaime Gil de Biedmaren kontra Jaime Gil de Biedma imitatuz, nik sortu nuen bere garaian, antzeko poema bat. Eta da, Josema Iruretagoien zensorea, Josema Iruretagoieni kargu hartzen. Igual, insulto bat izango da zuentzat, baina nahi ditut argitu bi konzeptu. Esaten da, populazioaren 150 homosexuala dela,
eta gero denok jakingo duzu zer den Gaussen kurba normala, Gaussen matematikako zera bat, ez? Kanpana bat, bueno, en fin, argitu behar da, barkatu, Bueno, gure herriaz ez gaituk izketatuko, ez eta ere denoi ustez, jaiotzez, suposatzen zaigun normaltasunaz. Dida jarriko gaituk, eta biok nerabezaroa delako horretan. Hortze okoska. Ibili badabil, hautzaroa gora, hautzaroa bera, berriketak. Nerabezaroa duk, arorik krudelena. Nerabezarotik sastatu induten kontzientziaren orratz ziztagarriek eta nor izanaren erroek. Jarrain sartu ditzen akordatzen. Azaltzi ezagate bizitzaren mitologia, borroka, aberria, amodioa, nolako etika, alako elegia. Neskak, alkohol gauak eta kuadrillak, bere ergelarekin erorri. Kuadrilla izanen bada. Onpuska intzen mutikoa eta inuxentea 11 zirigogorrek bigundutakoa. Eta zer diokide lagunez, kutxunenak erruki azian abetsek, dastatu azian io hartzerako burdinaren zaporea eta burdina egindik. Beste hark gora nahizian eta gora egindik ez ordea bizitzaren kotizazioez gorago. Eta hor zebile kontatu dik etxipen mailegutan interes altuenera. Hiri ostera denak egiten zian iez, neske, mutile, gauek eta mitologiak, baita bizitzak berak ere. Eta zergatik jakin gabe, 30etan gaude. Horraritzen gituan, eta biok, kurba normalaren bazterrean sufritzen. Eta bazterrez bazter, bizitzara erori omen nintzen, ire hitzetan, ezkondu eta amnesia piluren zalegin, borragoma itzelaren kontu horrekin. Aditzak. Bazterrez bazter gabitzanez, eta biok izpidera ekarriko diat 110%. Bai, motel, bai. Gizonak maite dituen eta dituk. Nik jarraitu hauek lanak. Ire gehiagikeriak begiratuz, jarraitu, inork segula guztian, jarraituko ezauen moduan. Honetan, elkarrekin gaudelako alabearrez. Aragi biziko ire romantizismoa, ondoan estali nahi nianik, ik baina, muturreko gizona izan naiz beti, eta gaur, jada, bizitzaren bestaldean nago eta barrikadaren. Amore eman duk, ez ezak ez esan, lortu duk, bai lortu duk, naiz eta gaur, etxipenaren bazka izan, bai kabroi zaharra, bai armairu mari, kurba normalaren erdi-erdian gaudek, azken. Bueno, eta azken eragina, aipatuko dizuet, Jesus Felia azpilikueta da, denok ere ezagutzen duzue, oraintxe hauteskunde hauetan UPN-eko zerrendetan joango da, baina Jesus Feli honek hori zergaitik aipatzen dugu, ez dit, bere poesian ez duke eraginik izan beharko, baina kontua da HL-ko zerrendetan ere joan zela, eta orduan bere ibilbide hori harrigarria da neurri batean. Bueno, zer irakatsi dit honek? Bueno, pues nolabait ere guk bizi dugun funtsezko gauza bat, politika gora, politika da, Euskal Herria, gatazka, lakosa, ura eta bestea, zalantzan eta hori ere barre egiten, ez? Azpilikutak zer irakatsi dit poesian, izate euskalduna, egote euskalduna dela, politika modarekin nahasi behar dela, bizitzaren zentu tragiko histerikoa sati moduan agertu behar dela, euskaldun izatearen matraka udako kanta hoietako baten lelo ergela baino ez dela, ez? Eta bueno, argi irudika ezazuen, Azpilikuetaren poesia, en fin, laburbiltzeko esango genuke eskubiko punki bat dela eta horrela idazten duela. Eta badauka poema bat idatzi zuena bere garaian, non aipatzen duen, zer gustatuko litzaiokeen berari erreenkarnatuko balitz. Eta hori esaten du. Mende asko izan naiz euskaldun, lehendabiziko jaio alditik. Leitzetako bizitza ez diot inori desio, haiek kuntzak. Mamut haiek eizatu beharra ziren handiarekin, ura beldurra. Emakumea ilajetik narrastu eta edozen iskinatan estali, ta zanga eta zanga hizkuntza mintzatu beharrura. Aragi gordinaren kerua, ahoan, ura bai okagarria. En fin, ura etzela bizitza. Zenbait errekarnazioaren ondoren, erromatarrak agertu ziren. Ura bai pagotxa demontre. Ura zibilizazioaren gora, erroman eta sestertzioekin noski. Baina ni atzera berriz ere hemen,
Kantabriako parte honetan, aralar gora, aralar bera, txirintxaran, dantza eta txistu. Zubiaurretarren kuadro bizimodua ia bilutsik genbiltzalako ez balitz. Eta alaxe jaio legez hilko nintzen zirrindizkeria batengatik. Gero dator gero, erdi aroa. Hor hobeki, euskaldun nintzen aldetik, euskaldun batzuk erresuma eta guzti bai genuen. Zera on, gure zera kolektiboa. Garai zibili ginen historiarekin, historia sortzeke baldin bazen ere. Ura nekea, oro zen jainko eta dena absolutu. Atzekotak ordea haiek izurriteak. Gorpu haiek, odola zar, kakartean ongia eta gaizkia. Saloietako kiraz nazkante ura. Ura zen zikinkeria, ura. Urren aro modernoan jaio nintzen. Berriz ere betiko tokien. Jesus Maria eta Jose. Aro modernitatea, aro modernoa, modernitatea. Berba potoloak horiek. Aurretik absolutu zen oro, historiko bihurtu zen. Eta klaro, hor bai gelditu ginela kanpo. Trena ekarri zuten, karretera egin, iraultza edo zuten, omen. Bizpahiru gerla, ustez karlista, baina ura etzen behar bezalakoa. Ganorabariko modernitatea. Eta nik moderno izan nahi nuen. Berriz ere, aukera potx. Eta ala joan nintzen, zozo, gudaren batea, hainbestean. Behingoan jaio nintzen moderno, asmo eta euskaldu, gaitzerdi. Noiz eta modernitatea antxia atakez neurotizatu zenean. Eta klaro, ezeretzen zena, kia. Baziren izpairu gobernu, euskaldunentzako hizkuntza zen garbitu, ekin eta jarrai, berritu, literatura eta artea, non nahi lez erailtzea bihurtu zen, demokrazia, irautzagatik, ahatik, egite liriko, epikoa. En fin, ordua mundu bizi ginela, baina hau malura, modernitaterik, hau pena gehiago ez denean. Oro dela berdina oro. En fin, berriz ere berandu, en fin. Jainkoagatik, aldaketa behar dut. Aski dut zeratzeaz. Ez nazatela egin berriz euskaldun. Mesedez, arren, otoi. Berriz ere, ez. Eta bukatu. Txaloak Jonjo Olazagarreri. Olazagarraren poetika ulertzeko giltzak hortxe izan ditugu. Sasiri, Jaso, Azpilikueta, baita Txagata Gil de Biedma ere. Olazagarre Arbizuarraren hitzak aditu ditugu hemen Euskal Herria Irratiaren kultur aldizkarian. Babespean egiten dugun errebista dau, hemen Euskal Herri Irratian egiten duguna, eta goratuko dugu Eusko Ikaskuntzak Iruñan Gaztelu plazaren 43an duela, bere bulegoa, Iruñeko bulegoa. Euskal kultura mundu zabalean edatzen du, web horrien bitartez, esate baterako honako helbide honetan, euskoikaskuntza.org. Eusko Ikaskuntza, jakitez.